Bueno, Angel, ostera behamen. Bueno, gaur Bizkaira esengo, batzu bronka bota hostien batu erasitearren, así que bueno. Bueno, ez komentatzeko, ja, bueno, egon ginen aurreko, bueno, ja guraldi hobia guaz eta, bueno, komentatu ginen hori, bain ginen despieze guztia, utzitu genuen baserri guztia, eta orain gabiltzaia egiten forjatu horizontala jarri du, egur barriak inita, eta, bueno, komentatzeko apur, esan doian obra. Bai, azkeneko aldin, bai egolde txarrago gaina, eta orduan gaitzeko hendikan forjatu egin gabe. Genden beko refortzuk inda jartzen, goiko forjatu egin alizateko. Eta esan dezun bezala, bueno, ja, biru pauso eman behar izan gendu izten, estruktura auxiliar jarriz, forjatu berri egin alizateko, eta egitura zaharra forjatu berrin asentatu alizateko. Hori inda daukeu eta bai, ondo jonda, egizan. Orduan, bueno, laizter pasoko barrura ikusten, orduan ikusiko forjatu guztia eginda, egur barriakin, eta gero ja goiko solairua ikusten da bere zabalduzun osoan, eta goiko estruktura guztia, así que interesante da. Bai, eta guain gaitzena da, bueno, ja, solairu hortatik, utxunek irikitzen, fatxadan utxunek irikitzen, eta ja perfilatzen, urrengo golpea fatxada hiltzeko. Bai, ze justo ikusiko du barruti, baina dau apertura oso importante bat atzekalderuntz, bentanala handi bat zabaldu bidu, así que hori da interesante, eta bueno, tipo reto, bai. Alaxe da, bai, alaxe da. Bai, oinokin du justo batzarra obrakoa, eta horri gonga diskutitzen apur bat zelanik gauzak eta azkenengo detaiak, así que bueno. Bai, pauso guzti baukie bere biru aldiz gauza pentsatu beharra pauso bat eman alizateko. Ja, bueno, ondo dijoa, eta espero dugu ondo bukatzea. Hay que darle, baina, bueno, hor bagoaz, bale, ointxe barru egongo ba. Bueno, hemen ikusten da oin atzekaldeko hori fatxada dana, eta bueno, ikusten da hori fondoko guztia zabalduko du. Hori ipiniko duzu bai imagen batzuk irudan ikusteko zelan gelitzen da atzeko aldea, eta bueno, komenta berretoa bai. Bai, erronka litzeke, bueno, abe hori guztiak apuntalauta gatzen die, eta bueno, pixkanaka pareta desmontatzen jongo gea, aldik eta gutxinez, eta karo, buztin eta harri da, eta azkar desegiten da. Orduan, pixka eta jongo gea paretak da asentatzen, ez da masa botaz, eta helburu da, goiti bera irikitzea, perfil metaliko bat, bai goiko abetik, beko aberaino sujetatu alizateko eta ero lateralak eutxi alizateko. Ze sartuko du perfil metaliko bi, armadura batekin lateraleruntz, eta hortik harria jadanen lotuta gelitzeko eta estrukturalmente... Ja, gero bat indakeatzeko, estruktura misto hori, burnizkoa eta harrie. Modu horta irikiko dugu, eta gero jotxiko gea beko soleiru eta berdin jarraituko dugu. Hori da, oin ikusiko du bai bekoa esan geritudan, eta gero bai, hemen ikustozu esan dauen, lurra tabla guztia botata, eta oin faltako zan hemen hormigoizko kapa kompresora botatzea eta gero gainetik zulo radiantea eta jartzea. Eta goian dau, estruktura zarra mantendu duguna, ikusten da estruktura dana. Aperturakin, entxineko tabla, hau dana garbitu egingo da gero, así que, bueno, nahiko interesante gelitzen da, gini ikusten. Bai, ez, poli ondo gelitzen da. Bi egitura diferentetie, berrie guztapaltzen egin eta mantendu da. Baina hau mantendu izateko pauso asko eman behar izan di bai. Eta gero hemen ikusten da hori geldituko da barruko patioa eskaierakin gore igotzeko eta atrio moduan, hori irudean behar ikusiko zu, así que, bueno, interesante badu aurrera. Bai, ondo gaitzen da. Hemen ikusten da ja behetik esan duna ez, hori forjau guztia ikusten da, gero da kontraste hori egur barrize eta gero fonduen ikusten da egur zahar guztia teiatuena. Eta hor fonduen agertuko da apertura guztia goiti bera hori bentanara egiteko eta ikusteko guzti hori. Ikusgarri izango, esan hortik beste argi sartzea, oin irikitzen egean bakoitzen utxune bakoitze, etxek asko irazten da. Hori goiti bera irikitzen denen izangoa, ikusgarri izangoa bai. Interesante. Eta hemen ikusten dabe bai hori egur zarra, egur barriz ezean gelitudan zarraz, eta gero ja hori nibelean jarriko da, eta bueno, hori kontraste hori bai interesante gelitzen da. Así que, bueno, bagoi ez aurrera, burka. Bagoaz aurrera. Bueno, Angel, eta hau da atzeko barrutik ikusi duna, hau da kanpokaldetik zelan ikusten dan, aperturan asunto eta... Hoxe izangoa bai. Bueno, oin gelditu barri izan geha, zati, argindarren kablea bertan fatxada hiltzen dio, hoi kendu beharko dugu, tensore hori. Behin hori kentzen dugu, barrutik hasiko geha, desmontatzen esan duen bezala, solairu baino, reforzatuta utziko dugu goiko guztie, eta ero beraino zeituko dugu. Eta gero geldituko da ondo balkoi bat eta geldituko da bai hor frentean, así que balkoiak reforzoko da guztia, así que, bueno, neko interesante geldituko da. Kizon itxure emango hartuko. Eta gero dena arraseauta eta egurrekin da, bueno, hor jongo Bai, eta gaina da pista batzuk inundik ez duela ikusten, eta da oso dotore gatuko gune hau. Bueno, urrengo pausoa ikusiko du ja patxa eta itxura hoi hau azeta. Oso ondo, eskerrik asko aier.